Gure irakurleek badakite postmokapitalismoa neurri handi batean, jatorriari, sustatzaileei, xedeari eta erradikaltasunari dagokionez, izaera kriptonaziko fenomenoa dela. Nazismoarekin parekatu liteke, baina desberdinak dira erabilera ereduak. Postmokapitalismoaren oinarriak korporazio handiek kontrolatzen dituzte, eta hala, gizarte suntsipena eta gizadiaren balio komunak desegitea helburu dute. Euskal Herriko egoera, Euskal Herriak, postmokapitalismo neoliberalean murgildurik. Hamarkadak daramatza neonazi edo kriptonazi ideiak arrastaka eramaten. Suntsipen komunitarioa eta gizartearen mespretxua bultzatuz. Horren aurrean, herritarrak esnatu egin behar dira, eta politikariek oligarkia korporatiboaren interesen alde egindako apustua aztertu. Artikulu baten analizian, ekainaren 2an. Euskal Herriko egunkari baten erredaktore ezagun batek murrizketa demografikoaren defentsa egin zuen. Populazioa murriztea ona delako eta horrela, ugaztun gehiago egotea ahalbidetuz. Artikulu horretan, Hitler pozik egon liteke ideiekin, baina hemen, gure buruzagiak, inor baztertu gabe, herriaren suntsipena eragiten dute. Oligarkia korporatiboaren jarraibideei jarraituz, gizartearen desegitean laguntzen dute. Artikuluaren zenbait ideologia, artikulu horretan, idatzita dago. Mundua gainpopulatuta dago eta gizakiok zama handia gara planetarentzat. Giza espeziea zama handia da munduarentzat, eta gainerako espezieen bizi espazioa murrizten du. Desorekaren bat badago, une honetan planetan bizi den pertsona kopuru handiaren ondorioa da. Ideia horiek, maltusianismo erradikalaren oinarri teorikoetan finkatuta daude, eta giza sormenaren eta aurrerapenaren aukera guztiak baztertzen dituzte. 200 urte daramatza mendebaldeko oligarkia korporatiboak horrelako ideiak zabaltzen. Ideia okerrak egileek onartzen dituztenean, artikuluaren egileek, euskal nazionalismoa eta aurrerakoia izatearen izenean, genozidearen estrategia onartzen dute. Biztanleria murrizteko ideia zentzugabearekin bat eginez. Hau da, postmokapitalismoak gizartean dituen helburuak. Gizadiaren suntsipena eta kontrol korporatiboaren bultzatzea. Egoera geopolitikoaren analizia, ez da harritzekoa euskal indar politikoak oligarkia korporatiboaren esanetara egotea. Urteak dira neoliberalismoan eta atlantismoan murgilduta gaudela. Eta postmokapitalismoaren ideiak gizartean arrastaka eramaten lagundu dute. Giza komunitateak suntsituz eta individualismoaren zabalkundea bultzatuz. Euskal Herriak oligarkia korporatiboaren interesa betetzen duten politikariek gidatzen dute, eta horrek etorkizun arriskutsu batera garamatza. Postmokapitalismoaren azken etapa, azkenik, badakigu postmokapitalismoaren ideiak atzera egin behar dituztela. Munduko herritarrak oligarkia korporatiboaren aurka matxinatzen ari dira, eta kriptonaziak edatzeko saiakerak desagertu egingo dira egonkorra den sistema geopolitikoaren aurrean. Faltsukeriak eta engainuak zabaltzen dituzten politikariek berehala desagertuko dira, eta Euskal Herriak bere etorkizuna berriro eraikitzeko aukera izango du. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.